Ai, ama, baino, ze plato berrieta, ze polite, eta ze modernoa izu. Bueno, modernoa ez dakite, hori bai, modernoa eta politakotek egin digun sarrera. Hoi, ze artista dokago Irurtzunen, Bueno, Bartzelonan bizi da, baino ze artista puskazu. Ikusiko duzu, ze gazak egiten dituen, sartu bideoa, sartu. Beito, beste egunen interneterik. Denboraldi berrirako sorpresa pila bat ekartzen dizkizuegu. Bueno, beti bezala herrian gertatutakoak eta kontatzen, Baino, behitu ze modu xelebrean. Ai, ama, hori oroitzen dut, Egu berritan goiten txokolinia montatzen hasi ziren, Martina. Lore, broma zela. Hombre, izan duzen, herri nahi duzen, protesta akzioitako bat. Bai, herriko akzie. Ai, baino gero bota intzuten. Bai, eta konzentrazioa da dena. Ai, ze susto. Ai, ama. Ui, eta Santa Ageda eguna. Ai, Santa Ageda ze egun politie den. Eta ze hotza, batez ere hotza. Bai, eta hori, Nik ez dakit zergatik Santa Ageden ez dute maiatzan eiken? Hombre, Martina, Santa Ageda egunean ospatzen da. Nola egingo dute maiatzan? Ai, claro, oi, esketxoratuta na. Bueno, ala ere, ateazienak rekompensa izan zuten, bai, Bai? Hombre, merendua eta dena. Bai, oi. Hori ama ze gozoa. Ai, ama, zenbidi. Bai. Martina, badakizu sekzio berri estrenatzen dugula ITV 2.0. Baina, ze sekzio eta ze selekzio. Bai da, atzerrera joandako Irurtzundarren bideoa jasotzen dituena, Irurtzundarra munduan! Hola! Goraintziak Obamaren partez. Gora ITV! Egie da, baina zenbat jende joaten den atzerrira, bai lanera, o ikastera, baina jende pilo bat, Bai, eta zu hoien artean baldin bazaude, bialdu iesa eguzu zure bideoa urrengo email helbidera. Oi, txika, que moderno. Ai, ama, kanpoan zaudeten ontzat, herri minakin zaudeten ontzat, urrengo bideoa zuentzat. Irurtzungo inauterietako. Zaini pastu Ai. Bueno, azkenen ligatu altzino. Ai, nik uste dut baietz, Martina, bai, baina ez dik whatsappeatu baindik. Zein? Whatsappeatu. Zoize da, ba. Mezuik ez di bialdu mobila. Jesus, deituko izo, karta hon bat bidaliko izo, lasaion. Kaixo guztioi, azkenean ilauteriak iritsi dira, itze ilusioa. Eta gu hemen gaude eskoletako jantokian. Bueno, bizi guztian printzesaz mozorrotu izan nahi dut, eta azkenean lortu dut. Dani zergatik naiz printzea, ba? Bueno, Martina, oso guapa zaude. Guapa, bueno. Bai, eske gainera, ni printze bila nabil, eta zurekin printzez jantzita ikusten maldi banaute, pues claro, ez du ligatuko. Bueno, gaurko egunean gauza pila bat ditugu, badugu, lehenengo bazkari herrikoia, gero herri guztitik barna kale jira, eta amaitzeko kriston desfilea, ze ondo pasatuko dugun! La. Giro ona dagoen, Martina? Bueno, eta hacemos zorro pilla, Martina?
Martina! Eta nerea batez ere, Martina? Eta jende guztiak neri begira baiet, Martina! Aizu, Martina, zeo zer esango alduzu ba? Nik esan nintzen ipotx mutua ba. Ai, egia! Kaixo! Naiz dela super guapa baiet, jo, bai. Ikuskek ez eizu begietan, kostatzen zara nita, zezan egia, jo, baiet, bai. Ai, ama, Martina. Uste dut nitaz baite bindu zela. nola zitzen nahi den ITB, Oain, faxak aliatzen zaizkigu, faxak, burofaxak, kartak, korreo elektronikoitatik, bisitak fisekuken, Facebooka, Martina, Facebooka. Oiba. Ai, ama, bai, egia da oso lanpetuak gabiltzala, eta horregatik bekario bila hasi gara. Bai, así que postuan interesatorik bazaudete, bialdu, iezaigozue, 30 segundo baino gehiago ez duen bideo bat, gure Facebookeko fanpage berrira. Hortara, Da, betu, ja, baukeu lehenengo hautagai bat, Jarri bidea. Hau izangoa ba, ni zer dakit, rekeo, plaio, ama. Bueno, bakarrik ingo dut. Epa, Josepa, bueno, ni Martintxo Lorekotxea naiz, Ongi, hortxe, bai. Bueno, akizo, ostian programa izaatela, eta, bueno, bekario bila izaatela, eta, bueno, ni nire orkezpena egin behar dut, eta hori, laguntzen diotela asko, amai, akizute, paperak iten, iba, benia, eta geldikioen behar balen badade, geldik egoten naiz, goan ezin egon geldi, grabatzen nahi naiz, eta orduan, bueno, hori mobila eusideu etxen, eta WhatsAppa jartzeko, WhatsAppa, ez aldakizu ezer de, WhatsAppa emateko bat beste, eta, bueno, oitatik. Bueno, bekario bila jarraitzen dugu. Eta, bueno, zenbat nobedade, eta zenbat gauza ITB 2.0, ze ondo pasatu dugun! Ai, ze honi hasi garen, Bueno, eta hurrengo hilabetean berriz, ze orain hilabetero egin behar dugu. Ai, egia da! Ze ilusioa! Gainera daude gauz pilo bat. Bueno, agenda eta guzti prestatu dugu. Bello. Ui,
Agendarekin uzten zaituztegu. Agur! Agur! Bueno, merendatu beharko deu. Ui!